Kaixo, Pitu. Hola, Nagore. Zer moduz? Ondo, ze plan dugu gaur? Pues ez dakit, aber hemen altxorre bat badago, ono... Buelta bat eman, ez, gutxinez. Pitu arruti naiz. Antigualeko objektuak bilatzera nator Miarritzeko almazen honetara. Hondarribin daukadan dendan saltzen ditut gero. 30 urte daramatzat negozio honetan. Pitu, kontaiazu, zer da almazen hau? Zerren bilatorri gehonean? Pues hau da, denda bat da, lagun baten denda, eta maiz tortzen naiz, astero, iaia. Eta batzutan gehiago, etxe bat ustutzen dunean horrela deitzen dit. Oye, joe, Pitu, tengo algo para ti. Eta orduan, minio bestera astero tortzen naiz. Antigudadeak saltze dituzte? Gehiena, bai. Zuk denda dezu? Ni denda dut, bai. Hondarribin? Bai. Beti almazen honta etortzen zea gauzak erostera? Hone asko, lagun hautelako. Minio gero baitut beste zirkuitoak eta beste lekuak eta gero partikularrak ere bai, eta, bueno, en fin. Aizu, iparraldea bereziki aproposa da, altxorrak bilatzeko? Bai, eske beste ohitura dute, ez dute zer botatzen, orduan, beste ohitura, ez da, gure etxean dena bota eta berri erosi. Aizu, Pitu, eta hemen ze aurkitu daiteke? Denetarik? Ispiluak, grabatuak, pintura, mueble de los años 50 nordikoa ere bai, badu batzutan zerbait izaten du, ez dakit, oan ikusiko dugu, ez, minio, bai, bronzeak eta... Jongo gea barrura? Nahi duzunean. Basi. Eta pieza honek zer du berezia? Hau, oso kuriosua da. Normalian, atxekaldiak, hau da atxekaldia, ez? Mueblea importantea, bestaldean dago, gero ikusiko dugu. Atxekaldiak izate dute, 18. mendekoak badira, horrela, egurra trabeska. 19. izaten dira, hau ezela, karratuak, panelak, eta zuzenka jartzen dira. Eta hau dago pusketan egina. Jo, niretzako aurreko minio politagoa da. Nik izango nu pareta hundi bat, hau moztuko nuke eta jarriko nuke paretan. Ez dakit, igual pixkat barnizatu, kolori pixkat eman, oso bat ingo nioke. Eta askotan, artistak eta eskultoreak eta halako jendia, gauza hauetan fijatzen dira, geho bere lanak egiteko, ez? Eta minio, eske, honetxako zoragarria da, muela baino gehiago, bai. Eta izan dezu, halako kasurik, artistenak, mueble baten bila jundianak zure dendara, holako berezitasunen batzulako? Nire dendara bakarrik ez, askotara juten dira. Behin batean gogoratzen naiz, eskultore batek, pintore eskultorea zen. Tabla bat aurkitu zuen puska batan, hautsez betia, eta esan zuen, hori nahi nuke netxako, zema hori edo, eta ez dakit zemat esan genion, 30 euro, 40 euro, netxako. Eta zeitu zuen buelta emanez, eta bitartean hautsak gendu genion. Etxea emateko, normala denez. Eta torri zenean zau, me cago en la puta, pero cómo me lo has quitado el polvo. Yo lo quería así. Hautsakin nahi zuen? Claro, hautsakin nahi zuen, nik ez dakit. Gero kristalizatuko zuen, o... Auskalo? Inspirazioa hautsak horrek eman esmaltatu, inorek ez dakit. Pitu, zuk pieza hau bereziki erosiko zenuke? Bere garaian erosten itxun. Saltzen genitulako. Mino gaurko gunean ez oso zaila da, pieza hain altua saltzen. Gutxi gora beraz, zenbat ordainduko zenuke pieza? Ikutsi Pieza honengatik, zenbat ordainduko zenuke? Pues bere garaian igual, 1.200 euro. Eta gero garbitu eta txukundu, zeatik, karo, geho nik barrutikan ondo... Honek ez ditu ezer ikutzen, karri eta jarri. Eta nik, geho, atiak ondo izteko modua jartzen ditut, kajoiak sartuta atera, 1.200 eosi, eta 2.000 euro, 2.500 saldu. Leno. Eta... Gaurko gunean nuk erosiko, zeatik, diru horrekin, nahiago erosi, 4-5 gauz txikiagoak, eta saltzeko erresagoak. Prezioak itxita egoten dira, halako muebleenak, edo nagusiarekin negoziatu dezakezu? Bai, erregatea beti izaten da. Pues hori biltzen zara beti 100 euro goia, honekin 100 euro, 200 euro gorago, o berago. Eta hau, eta beste 4-5 gauz erosten badiot, beti prezioan merkago izango da. Eta horrela. Nahore, toz, torri honea. A ber. Beira. Hau hartuko segurazki. Bai, hau eraman ingo ez du dendara? Tipak egin moldatzen manaiz, tipo Erik izajoa. Eta esplikatuko izuet, gaina oso kuriosu da. Zertik hau ez da sarra. Esango nuke sarra dela, minio, hola, taula sarrakin egina da, minio, ez da sarra. Hau bai, hau segurazki izango zen armaio batena. Eta zein dute, hori, eta beste hor puskatekin, hau, frentian jarri, geho,
moldura zar bat jarri, be pipiak inta dena, eta tabla zarrakin hau aritza da, forma hau dena eman diote. Zer gertatzen da, txikia dela, eta nik hau ondo garbitu, argizaia eman, eta hori, eta geratuko da, ondo, polita geratuko. Polita, Bai. salgarria. Bai, eta nola merke hosiko duten, merke ez dara, nik 100 euro minio bai ez dut pagatuko. Eta 100 euro pagatzen badut, jarriko 200 euro, 250 asko jota, eta saldukoet. Horgo bueltan lehen esplikatu diazu, atentzio bandian gauza bat. Eta da, pipiaren markak askotan ez diala benetakoak izaten. Karo. Bueno, hau bai, hau ikusten da erkezki, pipia dela. Antzinako muebleak pipia dute. Hori marka da, aintzinako muebletan. Bai, orduan, zaite dute, perdigona deitzen dugu. Ez dakit eskopetak egin egiten, nola egiten miosondo eginak egiten dira, eta gero gaindikan barnizatu, eta primera geratzen dira. Eta jende asko ez deitu urroko, no, compra un mueble antiguo. Eta gaina askotan esango dugu ez jakinak, bai, ala da, pipia dauke. Bai, ala da, pipia dauke. Hemendik aurrea, kontu. No ves cómo tiene carcoma. Eso no es carcoma, eso está pintado. Bai, hori ere segurazki hartuko. Bai? Bai, atxuri hori, bai. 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 Eta zergatik? Pues zatik, hau txuri-txuria dagolako. Segurazki tabla behatzi diote, hau kendu berko diot, elkartuko ditut, eta gero hankak, aritzaskoak dira, mino, garbituta argituko dira. Eta gaurko gunean hola mai txuri-txuriak jendeak gogoko haitu, bai. Daia ikasten nahi naiz, tamaina ere, ona. Tamaina, bai, gaurko sukalde txikiak dira, eta hemen gozaltzeko otordua 2 personentzat, primeran. Beraz, ze hartuko dezu, Pitu? Pues segurazki hau eta estanteria hori. Vale. Eta ez dut uste zer gehiago. Oain nagusiakin negoziatzea tokatuko zaizu? Pues bai. Hala ba. Bueno, gutxo gara da. Segi, hori bakarrik, ordaintzea. Hala. Rick, Oui, Pitou. est-ce que tu peux venir? Ok. Écoute, Ok. l'étagère. L'étagère, je peux te L'ancienne, faire... hein. Elle est ancienne, hein, c'est pour ça. Parce que je peux te faire 120 euros. 100 euros. Si. Et la table? Et la table, je peux te faire 50 euros. 50 euros. 170 sur les deux. 170. Ça te va? 140, tu m'as dit. Bon, parce que t'es mon ami. Allez, 140 aujourd'hui. 130? Non, pas 130, pas 130, parce que je gagne plus rien après. C'est pour ça. D'accord. D'accord? Très bien. Et tu t'occupes de tout. Aizu, antzematen zaizu altxor bilatzaile bezala lana gustoko dezula. Ze ematen dizu? Ze gustatzen zaizu gehien zure lanetik? Pues lana da, ez? Bino, jode, gehiena gustatzen zaidana da hori, gauzan bila jutea. Gauzan bila jutea. Zatik, askotan ikuste dituzu gauz arraro mordoak, eta gauz horiek bere historia dute, eta asko ikasten duzu. Ez gauzaren buruz, baizik eta gizakiaren buruz, zeinek egin zuen, zertarako egin zuten, ze balio zuen, ez dakit. Eta gero, joe, leheno gauzak nola egiten ziren, eske oso ondo egiten ziren, ez dira puskatzen. Eta gero, gauz batzuk konpontzea ere bai, denak ez. Baina gauz batzuk konpontzea, gustora konpontzea dituzu. Zeratik, bakarri zaude eta askotan imaginatzen duzu bere garaian nola egiten zituzten eta... Zupitu eta zure etxean, pentsatzen dut, lortzen dituzun pieza horietako batzuk izango dituzula, altzari zarrak edo... Bai, bino ez hainbeste, osea, bai, ditut, adibidez, sukaldeko maila, egurrezkoa da eta gozua eta gustora aulkiak ere bai. Adibidez, Ikeako mueble baditut, la estanteria Billy a mi me ha salvado la vida, bai, pues egia da, joder. Oie, esan behar dizu, Ikeara bueltak indakoan zea. Hombre, es que hiru seme alaba ditut. Estanteria Billy. Eta la estanteria Billy, pues, zuzenean jarri, o aldrebezka, o paretan ehatxita, o... Bai, oza... Bai, nik uste hori etxe guztietan egongo dela ja. Bai. Aizu, eta bain gero Hondarribira iritsiko geha zure dendara, zenba jende aizeatean lanean, zenba pertsona? Ni bakarrik. Zeu bakarrik aizea? Bai, garai batean hiru sozio ginen, Bai. eta lanean 5 ere ondu gara. Krisia antzematen da, Pitu? Ez da krisia bakarrik, moda da. Eta jendia beste gauzekin dago. Gaurko gunean gaina, etxeak normalian ja tortzen dira sukaldea eginekin. Bai.
modan dagon vintage estilo honekin antzeman dezu jende gehiago juten dela mueble, aintzeinako muebleen bila dendara eta, ez? Hitzak dira. Bai. Esango dizut. Vintage hori hasi zen Frentzian, noan dela 10 urte. Bai. Espainera orain iritsi da. Osa, beti, con 10 años de retraso. Ja, Frentzian pasaute, ja ez dute zer jakin nahi. Nik hor, merkaiotan ikuste ditut, aulki batzuk adibidez, 60 eurotan, vintage, metaliko, pintao, eta ez dakiz zer, erdoiakin eta horrela, eta gero ikuste dituzu revistetan, 360 euros, eta esaten zu, me cago en la leche, pero si vale 60 euros en Bayona. Eta, bueno, txoro batzuk padatze dute, eta, bueno, hemendikan urte batzutara modaz pasako da, eta segir. Denda handia du Pitu Kondarrabiko Santiago kalean, La Ideal du izena. Orain dela 30 urte zabaldu zuen eta altzari eder pilua aurkitu daiteke salgai bertan. Tailer txiki bat ere badu. Hemen berritzen ditu, han eta hemen erosten dituen altzariak gero saltzeko. Bueno, Pitu, hau, berezia da, mueble hau, esplikatu diazu? Hau, a ver, hori deitxe diote, komoda coafés, komoda tocador, vamos, hau da, ikusten duzunez txikilla da, ez? Hora itxita, komoda txar bat da, bueno, txarra, en fin, baditu bere kajoiak. Hau erabantzen zuten, lehengo mendean ez, en el siglo XVIII, 1850 inguru horretan, en los coches kama. Claro, aste bete pasatzeko, 2 euro, 3 egun pasatzeko, claro, jende aberatsa izaten zen, kotxez kama juten zen jende hori, eta pues, arropa gorde, o garbitzeko, eta izaten zen gure txikillak, izkin baten jarria, oea, hau, gero baditut beste maitiki batzuk, eta... Eta dirua zenbat kostatzen da, olako mueble bat bain? Honek 600 euro balio ditu, bai. Binomen badu bestela tantxerakoa, 250 balio dituna, ura saldu nuen, ura antzerakoa da, 500 euro horrela saldu nuen ez ondo goratzen. Erakutxe hori zut armai hori. Eira pasa hortik, bestela ez dago lekurik. Bai. Hau da, komoda nafarra. Bajuak dira, ikusten duzunez, komoda izateko altua da. Eta armaio izateko bajua da. Eta orduan zertarako izaten zen, leheno baserriak, motzak izaten ziren, esan edo tetxuak ziren oso altuak izaten, eta geletan izaten zen ohe bat, mesanotxe bat, eta horrelako komoda bat. Hemen barruan sartzen zen, 2 euro arropa, ez dakit, funeraleko trajea, que era el mismo que el de las bodas, eta 2 muda, eta zer gehiago. Hemen berdin. Hor kajoia? Oan dela 20 urte, 25 urte, 30 urte, jende guztia hauen atxetik zeuen. Eta Nafarran aurkitzen ziren asko. Pizkana bukatzen jun ziren, eta modaz pasa ziren. Eta oain bezero bat etorri da, eta ikusi dut esan du, koño, jode, eta saldu dut. Bai, gerezizkoa da, eta oso bruta. Aizu, Pitu, eta bezeroak egitetu dituzu, nongoak izaten dira, zure bezeroak? Hemen ingurukoak, Irunta Hondarribi pixka bat, Donostia ere bai, provintzia, Bilbo, Nafarra, udan beraneanteak. Beraneanteak normalian hemen izatute bigarren bizitza, eta gero frantses batzu. Eta bezero famaturik, gero dirudunik badezu? Kontatu leike norbait? Politiko asko, eta ez dakiz zen, como los astrólogos. Ez, bai, badira mina buena, en fin. Hobe, ez hitz egin da. Ez dut esango. Eta ze garaitako gauzak izate dituzu hemen dendan? Badaukazu garai konkreto bat? Bai, hombre, gehienak 19. mendeko gauzak. 18. mendekoa badu zerbait, adibidez armai hori, 20. mendekoa ere bai, bino 50 marka arte, gehiago ez. Eta izan berote beti pieza zerbait espeziala dutenak, ez urte hontakoa direlako baizik eta zerbait esate dutelako. Eta hor geratzen, a partir del 50 ya nazillo, eta hortik aurrera ya ona ezer gutxi. Aizu, Pitu, Bizkai aldean ikoa bain, irrati kolekzionista baten gana. Zuk zerbait kolekzionatzen dez? Gustatzen zezik asko, izaten dira unas muñecas africanas, Ashanti, muñecas de la fertilidad, etxen diotenak. Eta batzutan mueblen bila joten eizenean, horiek aurketxe ditut, eta niretzako eroste ditut. Oie zuretzat, propio? Oie niretzako dira. Saio egiten degunean horri buruz, berriro bueltan naiz. Pitu, eskerrik asko. Bale, zuri. Denagatik? Hala. Eta ber, negozioa zemoz di joan, agur? Bale, eskerrik asko. Agur, nagore.